Michel Van Severen. Michel Van Severen Belgikarra da, marrazkilaria eta idazlea. Eta berak egin ditu liburu honetan bai testuak eta bai marrazkiak. Eta euskeratu berriz Miren Agur Meabek egin du. Liburu hau ume txikiagoentzat pentsatua dago, 8 urtetik aurrerakoentzat, eta da historia charmant, goxo, divertigarri eta alai bat. Kontatzen duena labur esan da hauxe da. Ume bat, badoa, astebete pasatzera alako neguko udaleku batzuetara. Zagin neguko udalekuak esan liteken, baina, ulertzen didazue, ezta? Astebete eskolako guztiak kanpoan, eta hainbat jolas, eta abentura biziko dituzte. Baina, kontua da, gurasoak baimen emango dioten, ez ote dioten, kontu horretan ari direla, gurasoak xagu bihurtzen dira. Oda, liburaren hasieran lehenengo kapituloan ja gertatzen da elementu fantastiko hori, eta elementu fantastiko hori integratzen da liburuan, eta ja sinisgarri egiten zaigu. Orduan, xagu horiek berak beren motxilan eraman behar ditu, eta berarekin eraman behar ditu, eta batetik gurasoak diren aldetik berari denbora guztien ari zaizkio aginduak ematen, eta bronka jartzen, eta debeko jarri nahian, baina bestetik xaguak dira, eta arriskuan daude, katu handi badabil udaleku horretan, eta beste umeak xaguekin ikaratu egiten dira, edo xaguak akabatu egiten dituzte, eta orduan alabak zaindu egin behar ditu bere gurasoak. Historia laburra da, ez du testu askorik, marrazkiak oso egokiak ditu testuarekin ondo ezkontzen direnak, eta da historia maitagarri bat, gu enamoratu inginen liburuaz irakurri genuenean, frantsesez, eta pentsatu genuen euskal aurrek ere merezi zutela horrelako liburu bat irakurtzea. Eta gure bilduman nola saiatzen garen onena ematen, onena da bertako autorek eta ilustratzaileek egindako onena, eta kanpokoek egindako onena ere bai.